Bateria eta guztiko fandango bizia entzun dugu, baina ez dakigu zelan taloratuko jakusan ondorengo protagonistak. Laukote bat agurtu dugu eta beste laukote batekin egingo dugu aurrera, hori bai. Oraingo honetan, bi mutil, bi anai, Jagoba eta Josu eta bi Maitane. Itziar, Deba eta Lastortik datozkigu. Esan bezala, bi anai, Maitane banarekin. Ikusten danez, trikiti munduak alkartu dituenak. Jagoba eta Josu trikitilari txapelketetan ibiliak dira alkarrekin, eta gero Urarte taldean ere joten eben alkarrekin. Maitane Olano Barriz, gaur egun besten giro taldeko soinu jolea da, eta seguru famili giroan emanaldi bikaina prestatu izan dabela. Beraz, beste barik, aurrera Maitane, Jagoba, Josu eta Maitane. Kasualitatea, bidezka lagunek ere, izenbera izatea. Ez, eze, haba bidez! Naiz eta batzutan